Zuk ze txori klase, ez hau zaituzu, txori klasek. Txorik, asko, baina ez ezkit akordatuko, baina asko. Leheno, udaltzenen pasatzen zen hemen txorie, milioika. Ikaragarri, bandara. Kalandriak, ikaragarri pasatzen zen. Pinpinek, oain ez da ikusti den, bat ez da omen, kalandriaik ez. Oain ez da ikusten. Gero, zer duen, hemen gotzien, oie, kalandriak, kanpotik etortzen zen gehiago, hemen urte guztien gutxi zien. Baina hemen etortzen, pinpinek, txantxangorrik, txepitxa, torretxorik, zenbait herritan jute zen, hainbeste izendatzue. Kastellandean jute zen, eta herriak izan diferentez hau zitzen die. Da, sosoa, bidearroare asko, sosoa asko zen, izkizuk, da, eaberak bai, da, bidearro bi klase zen, bidearro txiki eta bidearro handi, Da, okile handi, okil bestea, okil motza, zate zaiona, okil motza, da, beste bat bazan, asaltxori esaten zaiona, okile bezala, arbolan, txaka-txaka hioz ezana, azkazezakin, atzak. Hori zer da? Oinez bezala, oinez. Gora igotzen dana? Bai. Hola, moko okerra bezala okena, pixke okerra. Oso txiki ezan hoi gutxiko zaren. Bai. Ara. Da. Txoin pixkate, asaltxorik ze kolore izaten do, asaltxori kolorea? Ze txorik? Asaltxori, esan dezu ba. Txori, hola, grixe zan. Vale. Grixe zan. Eta bidearro handie eta bidearro txikie, ze diferentzi dugu? Bueno, bidearro handi, bidearro txikie kantatzen bai, da bidearro txikie kantari hona da. Bidearro handi gutxiago. Bidearroa, bada sosoa baina txikioa eta bestea handitxegoa. Ara. Bidearro handie. Bidearro handie gutxiko zan. Da horrek esate zuen, orduan, da hala izangoa, miurea sortze zola, zaharretan. Zaharretan, da beste arbolatan lehen enu nik ikusi, baina baita pinuke eukizeo miurea. Da arbol asko dako, baina txopok eta hori sortze zela. Miurea kentzen, miurea kendu itxezitzaio, zela alea zola ematen. Zaharrak. Eta bidearro handie paseko egazti da, oz? Pasen bai. Pasekoa da? Bai, pasekoa da. Da hemen azitzen zien hemen bai. Ah, bai. Bai. Baina, mendi inguru nola? O nola izatezan hori? Hemen nuna iote zien. Ah? Bai. Bidearro txiki gehiago eta soso askoz gehiago zan. Bale. Bai. Okil handie eta okil txikie. Ze diferentzi izaten du, diferentzie? Okil handie da, esango zunik, izkizuet da, bezala, bastante handie da. Lepon nola gorrikin, buruen, bizkarren da, gorri, pizkatekin da. Ege zon, horrek. Beste okileak ez dakit, horrek ez dakit, kantatzen zon, kantatuko zon, zerbait, baina ez zon. Saltxorik eta hoi kantari nitu nik ikusi. Ara. Eta asaltxorie txiki izaten da, ezta? Bai, txiki zan. Belartxori ere bazan. Belartxori ere txiki, elbiarra batzalea, zan hoi. Eta ze kolore izaten do belartxorik? Grixe. Ara. Bai. Eta hori arbolan gora eta bera ez da ibiltzen, ezta?
Belatxori ez. Belatxori etzan ibiltzen. Baina, Elbi Garamatzen bai, Elbi Garamatzen artista zen. Kontxo, Bai. kontxo. Ara, Ja, txori asko zuen, orduan, bueno. bai. Eta zue historia izan zinen, Bai. ze harrapatzen zen duen? Janetik. Guk, haizu, jaietan da mutekozkorrak. Dirik ez zuen izaten, da honea balarrengo gainia, o askotetan etortze ginen. Da, gure anai zarrenak, eosi ez. Miel karnizero zan, garai hartan karnizeri lege handik ez zeon. Papelera lan egite zon, da karnizeri legea zegen da. Arek di txakur bat ekarri zon. Da, guk egun gukin ibiltze zan, da txakur horrek eizen ikasi zon. Da, aramatzen zen, aramatzen zituen are, bueno, erbitan egite zon. Ara, Bai, hemen konejo gutxi izan da. Erbi asko zan, orduan. Da, erbi garbatu jo zen, ari. Da geho, asko narra ziren, orduan asko. Eta asko narrak zulun eute ziren, zulun sartuta. Asko narra gezto da, burukan da, zakurre, izorretu egiten normalen. Baina gure txakurroi fuerta zan, da burrukan da oso na. Da jartze ginen, korrea bat, zabala, lepon, aspoiltzek, aspoa bakizu zer den, antxero, aspoa. Da aspoiltzek, kanpoa behi da. Barroa sartze zan, da burrukan, da bi aldiz atazon, zulotio. ara, Bai, da guea nahi zarrenak eskupeta bat, atxezana bazon, eskupeta baino gerrakon, geho guarditia eta jute ziren, eta gerrakon bildu intzituen eskupetak. Guea ikien propiedadea guiz izango zen garaiaitan, besteik ez. ara, Da ea mantzuen da garrate. Da ara, geho nahi zarrenak zon, eskupeta zar bat. Da arekin, asko narra bota, da geho, gue hartu da esken ibiltzen ginen. Jose, Bai, asko narra hartuta, asko narra geho larutu eta larue zatuta. Bai, ara. eta diru bizka hartzen du, da. Garai hartan basaurdek izatea zen basaurdea. Basaurdek, gure gerra ondunen ez aurreti bai, gure amazana ikusita zeon bi alditze basaurdea, aurreti. Gerra ondunen hemen ezan gehitu zeon gozekin, erbike dena galduta gehitu ziren. Erbik, hor, aitzenen behizaman ziren hor. Da hemengo erbike, zituen, oain bakarren batu beste beti euten da erbie. Hortik, alarti itortzen die. Ara, Bai. Hortik gaintzeti barrena, erbi batu beste, baina gutxi oso. Leheno erbi asko zan. ara, Da geho gozete horrekin, da geho basaurdek, lehen da biziko basaurdea, gu bota gendun hemen. Hemen, kontorno hontan. Ni, urdako, bai, mini hartutan, urdako kotxa zaban egen, Siata, Tolosan ez bino, estazio gortan, Siatan itxea oaini anengoa, bandi. Siata bat, da, gora natorrela, galarrinea, natorrela, aizeitia bartzizun aldapan gora iotzekon. Eta, ez nion, tira azeran, akordatu ez. Geotia nion, eta goiti bera junitzen. Aziente izan nun. Kotxea koskau, eta neoni enun zurrik eta hausi.
golpek izan ditun, belarrin, da, zeak, da, bueno, pastako zorretzak egin, meiko, zeba bagen duen, Logroñoko bat, meiko ez, izena, bagarritzak meiko naharek. Pastako zorra eta ari lorigin puntuatzuk ematzizkin jarek eta ala, hori pasatzen. Eta, orduan, gero, ibil zen, aurrenetik ibili ezin, eta ordako, jun ginen, egon ginen, jarri sartu ginen Bilbao soziedade baten, Casa Pesca Fomento. Eta horrez ezken, anaien hola zeon Bilbaon, gu bi anaie, hasi ginen, da gero hiru jute ginen. Da hemengo bate bai, hemengo bate hil zan, da hauza jun ginen, aita basaureta, da zean, da horrek, behintzat hemengo horrek, txakur bat sortu zon. Basaurre txakur bitako bat. Da, nik eukitzen duen, behar etzeken, toki nik eukitzen duen. Hala neula, geho, eiztari bat ziren hor, aldaban da, ikasetan da. Da, txakurre banekin lanik eta basaurdea zeula. Da, nire nintzen hor, duen ibitzen, hor, ibilioa izatu baren, egon. Eta, basaurdea zeula, eta esan zin, hil zan, parrandista zan ere eta izan, baina esan zin, nina gauza ibiltzeko, nik amango biat eta karri bai. Da, segertazan, basaurdea, esan zin, jarri ahi emetxe, ozeo basaurdea. Da, zagure askal zuen, da, zagure ona zan nuen, erbitane bai ondo itxezon. Erbik ebotan izkio, nik eri. Da, ne ondotio atxaldea. Da, 1 metro asko gehiago baren zehor, basaurde hori. Gora altzauzor, beti gora. Da, ni ama niño oigan goien egon, da, korrik aurre hartu zion, da, buelta bat zintzon. Berriz, da, ne gaikaldeen, mutik azte bat, 14 bat urteo. Da, haitxek eskupetazon, da, haitxen eskupetak egitu, eta esan ate egitu tiazea, ikiatu, da, gio tiaz izkioen 6 o 7 launek. Eta, Loperde izar esaten ziren, artista zan, eizen, eiztari oso nazan. Da, are esan zin, albizturrean nio jundek, albizturrean bazien nun gehituan. Da, uru honen, hauntza, goizen hegita. Da, nahi haman zien, esan zien, are esan zion. Ikusaldea pinuri gue, ordako pinuri espazion, gaztea, baina pinuri. Da, han barrenen, etxuek. Da, hemen dio ordurde batea, askatu txakurre. Hemen di pasadek eta beha junke txakurre. Da, zatu nahi zen, txakurroi juntzan, atazan basordea, gaini gain, pasazan, beste aldea, ino tiro egin bare. Da, nian bakarrik, txakurre baneginik, nundi noa juntzan, da gora aldea poliki juten izen, baina bera zinik zegoen. Da jun izen, da bide gutzeta esate ginen tokia, Santa Maña eta Lehorreta eta, albiztuz, da muar. Da, inorrezan, da inok tiro egin bare gehitu ziren, da, ala, ni behintzat, bide gutzetatio, goiti bera, biren, ikusi nun. Akaraztua, salto itzonen, bidea, akaraztua eta nuk pasazan. Da, esan nien, ibili zien, bestek, da ez zuen aurrea inon arrastoi hartu.
Da, urregone junginen, eman zia, hauzak kotxen, da, nien laun batekin, da, gero beste, aldabakok, beste batzuk. Da, jo, basaurdea, haina zala, ez zaki zer da. Eman zuen, albizturko, ez zaki, nungoa bat, eta bafarroi bat, da, nien laune, zantzion, giztona izaten, beste bati, lehorretako bati, eta xilik, bestela, zer da egin, xeldu zan. Eta esan nio, txakurre, jaren nun da, zontzai egin zion, txakurre, 60 metro zeon hilda, antzaurdea. Ara. Bai. 60 metroa, antxe, antzaina juntzan bau, hor ustutak egin zan nuen. Hol tantoa botatzen zon, ni hol tantotik, da gero aurrea etzon botatzen da. Baina, gero, itxatorri, berda? Han gazte bat, ikasitako gazte bat juntata, txakurri hartuta alda bare eman da, gero, bueno, bentsat, txakurri, ala, botak zatu gendun. Da gero, txakurri, nema askonek gendun. Ikasitako batzuk, jute ziren, alda bat ikasitako batzuk. Ara. Orduan hemen ez zan, basaurdeik ez zan, gero elurte handie, elurte negu baten, etorri eta gure anaiek bota zuen, etxe ingurua, etorri eta eskurre jaten haitu eta jarri die, da txagurre zaitu, anaiek bota zuen. Gero hasi ginen, hor aldaba juten, aldabako kinda, bat eta beste eta, gero Bilbaoekin gutxi jun ginen. Gero urtetan egon ginen, han sozidaden, baina basaurde eta jamar bat zen du, gero Bilbaoa jun bat zen du. Bilbao txo, basaurde jatea jute egin da. Ezkine juten, basaurde eta. Eta zuen garaien lazokinda, zepokinda, baten bat ibiltzea zen, lazoa eta zepoa? Lazo, jartzen jutzen, gugula zepoke bai, zepoke, gu hiru zepo bai duzken. Zepo hondik. Ustu, oain anen goie, bandi. Da, asko narra, ezken du, meni harrapatu asko narrei, baina asari eta harrapatzeko bai. Asari eta harrapatzen zen. Asari batzien, ordunen. Da. Ez da erresa, asari harrapatzen da. Askotan txintxilika harri goien. Euskea bat, aragio zea bat, zozer. Da, azpen baino usai hartze beti, ozerpoi, da, nekez eruitzeie. Eskoiatzeie, janina eta eskiatzea, baina honek ez. Eta errekan arrantzan itxatzen duen? Errekan, arraiek arrantzan. Errekan, orduan kangrejo izan, horretan da, hemen bai, hemen presa egin dago hortan kangrejo asko zan, da amarreiek oso gutxizien hor. Baina, zien, ale mateo beste atatzen zen beti. Baina, kangrejo ezan, ikara herri. Kangrejo asko harrapatzen gendun. Gero, etorri ziren napar batzuk, lehor eta papelera lanea, da haik etorri zirenetik, gero ezin zen harrapatu. Gero beste palentinoa eta etorri zen gallegoa eta lehor eta, bueno, mina nola zeon, mina eta papelera, jende asko etorri izan. Da gero hori harrapatzen zituen gehienak. Baina, kangrejo harrapatzea ere, etxeon libre ere, baina, da gero, basarritan egin zien, silok, belarra sartzeko silok. Egin zien, nik egin itun, siloitakok. Baten da besten. Da, horre botatzen duen tintak,
errekea, da, arbola ere igual, iartu ikezon, da, kangreju dana akatu zituen. Ara, Bai. ara. Gure erreka txikie da, gure, Barcelona ez dakizun lehen. Bai. Altza bideen, da, altza geho eskuit hartzezu, da, aurreari joan basarri, hango aurreko basarri egitako niri. Mendiontako bertakoa. Mendiontan bertako, auskaldeti. Ara. Eta zuek belarretan da ibilita, sugekin sekula sustoiko, peligroik izan ladezue sugekin? Bai, peligro, bai. Bai, suge txistuka daunen, ojo. Atxezana behin izan zin. Suge horrek, guri observazioak ikusi ziu. Txistuka sugea daunen, peligrosoa dek. Eta gero sugea urdun asko zan, sugea. Baina gu sugea handioi, suge beltzoi, hola metrako hola izate ziren. Hoi danak ibaiek aldo zituen, papelerak, botatzezon. Eta ibaien ondon hoi sugea zan lehen hau, igual dozen ardea sugi hilda jute ginen itxea, eskolati itxea. Eskolane orduan 6 urte egin azte zan, eta 8 urte arte etxen, 8 urte egin hasi, da Franco jarri zeon, erderaz ikasi hazen duen. Izbat ez ginukiun, izbakarrike, da ez eskola ikasi egin duen, 9 urte egin duen zela atxezana basoa hartu zuen botatzea, da txikitzea, gaztainari bat, da hauza, danea. Da 11 urte egin karrera egin da. Ara. Basoa botatzea esan dezu, Bai. Nola botatzen duen baso hori? Trontzakin bota, burnitzen egin da porrekin, geho pitzatu, eta eaman zuen tintaikeko. Ara. Tintaike zuen, gazainan. Gaztainakin. Zeakin. Nik zai nola estututa nola ite zuen, atatze ziren tinta, gazainak tinta zuen. Bai, da. Tintaikeko eman zuen. Eta gero, basoa atea nola ateatzen zen? Idikin eo? Dana, eamatea guk eskendu nein. Eamatea egin zuen, basoa sartu zonak, eosi zonak, ara eaman zituen. Guk botata txikitu, la puskak egin, pizzatu eta puskak egin. Metro pareaten eo moztu eta utzi hon da. Orduan, eta gero, el año izostea esan dezu lehen. Bai, 56. Guezan nik orduako gu genen, gu ordizi, otxail guzie, da fatxadan pasagen duen. Fatxada etxen, ordiziko kasas barataz. Ara? Bai, etxen. Eta esaten zuen, ero egiten dala, masa zala zertzen. Abandi andare, handio. Ara. Ordizin eginen lanen bai, ordako egin duen etxe bat, zabatzen, marmolista bat, egin zon, hormioi lana, egin zon, da hiltzaritza guk, ni, da beste sozio izenekoa, da beste geho nean nahi eta beste bi lau, amagoz bizitzako etxea egin duen, da gero, geho kasaz baratatzen nahitu ginen, gero nahitu ginen. Eta agintamentzuntzako eta nana egin duen orduan da. Orduan, febreroa oso hain zon, izotzek endu gare. Eta fatxagan nahitu ginen demo guzin. Ara. Masa gortuta gehitzizaizun, gehitzezan, paletatik libra guzinik. Ara.
Jo. Grabea zan, febrero, Bai. Ez dakit, zenbat urte horiek nitu nik ordu zeuroik, baino. Hoi, 56 izan zen. 56? Bai. 26. 26 urte. Bai, hola, bai. Sugea esan deu, Bai. ziraune izatea zen gara hartan, ziraune. Oaino, bai, ziraunek. Oaino ziraune, lehen goneak atu noni bat. Hola, belarra moztuta, belarra botatzen deu. Da, eitzen daue, bustitzen danen, behotu. Han eoten da, beti, zer bat. Da, zapo mate, bai. Ziraune asko izate zen. Ara. Eta muskerra berriz, muskerra? Muskerra ere, bai. Muskerrak danen, ziren muskerrak. Eta haundiere ikusten, no? Eta Ameriketatea karritzuela eta ordizin, txebaten lanen eginela, bizitziola, no? Da, disekautatzen. Ara. Bai. Garai hartan tratantek, zein zien inguruko tratantek? Gurun. Orduan, traton ibiltzen zienak, tratante asko zan orduan. Lehorretan goiak ziren, goia patxiko zan, zarra, atxona, eta arek zituen, hiru hiruekin familik. Ara. Bai, behatzi hamarreo gehiago goiak. Gero, tolosan miel goia da miele karnizerio gizoan, zaldi karnizerio jarri zon horrena, eta gero hiloak bai, eukio, da, beste bat, mujikak, haike tratante ziren. Orduan, jute ziren, astebuko erratan, ez dakit, astero etxen, baina 15 tio, uita bione tio, Santanderra jute ziren. Santanderra euste zituen behiek. Ara. Bai. Ekartzen zituen, behi asko ekartzen zuen orduan. Orduan behi asko gambiatzen zan, oin behi ez da gambiatzen, baina orduan behi asko gambiatzen zan. Da, egun baten gero, ne laune zan, gaina kintoare bai. Da, orduan, egun baten ekarritxe behiek, 10 bat behi, eta nabarminekin. Ara. Eta hagen kiebra intzuen. Da, gero, bela hiltzan gizonoi. Da, gero semeek, bat nioen urtea zaharra bat, eta beste nerarekoa, laune ginen. Hilzien. Da, bi tratante. Da, horren anai bate, hola, sasi veterinario bezala, sasi tratante, izatezen, holako egin da, pesa dirazteko tratantei, bueno, hau preso, balio igorreko enbizten da, hola, ibiltzen zen, hau besta batzu batatzen da. Da, oso tratante asko zegoen, ikararri tratante asko. Da. Txekorra saltzeako, tratu inola izan, txekorra saltzeko, tratu inola zan? Erraldeko inbeste. Erraldea 5 kilo izatea. Erraldeko inbesteen, da, gibela eta hoik etxien patzen, gibela eta hoik kenduta, bai. Arikin neurtu. Bai, neurtu, bai, zintakin neurtu ituzien petxun, aurreko bezon atzeti, neurtu ituzien behiek, ze atzekuen da. Da, baina, txekorraek orduan, etxien handik azitzen. Hende garagi eusteko dirik etzokuen. Haragi gutxi saltzen zan. Lehen hau.
Eta gero... Jaietan, pixkat, jaietan, Bai. eostezonak, mucho. Jaietan saldaiteko eta jaietan, aste guzin, tabernatan, izatezan, tabernatan, txuletak, jende diru pixka zegenak, tabernatan, esko. Eta gero tratu aitekon testigoa izatea zen, testigo bat. Testigua batzutan bai, askotan izatezan. Eta behatzeuruna izatezan, patzeko, eta reklamazioa hori mazan, reklamazioa behatzeurunen, behatzeuruna izatezan, aste bat gerogo, astelenen, ordizine, atxizkenen izatezan, ordizin behi gutxi saltzezan, torosan saltzezen behi asko. Bai. Da, behi ez betet dut, ezan, zerkauzi, plaza... Justizi plaza. Plaza... Justizi plaza. Bai, plaza Konstituzion. Bai. Zuk Legorretalden karobin bat ezautu duzu, karobie. Bai, karobi bai. Karobi gure lau basarritatik irutan, bitan, karobi zeren. Eta guren txondarra, zate zaiona, 6 metro luzea, da metro bateola bueltakoa. Beste karobi galazien bueltakok. Da, zulua egutze zuen, leio bat bezala, da, hanik izan. Eta sekula karobi lanen ezautu zen duzuk? Ez. Karobi lanen ez enun ezautu. Enun ezautu, baina ia, gu jaio, gerra aurretio, etxe zula uste, askotan. Karobiak eure asko behar da, arri arbiztutea, karri hartzen duen. Ara? Arbiztutea, ematen zuen arrie. Bai. Ara? Inoenean gure barrion enun ezautu eta beste etxetan ez dakit, zenba karobi hengo zen, baina gure barrion bazeren. Baina arbiztuteo, arbiztuteo, zera eman bertzen du, astoneo, saldineo, bertzen du. Bai. Eta neurri zarrak esate bateako imikoa eta emilaunet eta anegak eta olakoik ez dut zen duen? Bai, hoi zazan, lakaie eta lakai erdie. Gero gaitzerue, lau lakai izatezan, gaitzerue. Eta lau gaitzerukin anea. Eta hori garintzako ze izatezan? Gari eta hartuare bai. Gari eta hartua hori biltzen ziren. Da barrunare bai. Hoi iruek. Lakaika saltzen zen barruneare, kiloa, bazien ordune, gure amazana bazuen pitsue, baino, normalen lakaika. Erlea, zuek erleik eukiatzen duen etxen, erlea? Bai, euki duen. Bai. Bason aiz baten zion, eta moztu da itxe ama gendun, da itxen gamaran goien jarri gendun. Han egon zan, bi urteo gehion, da gero gerteu zan, aldameneko mutikozkorrai, pixeiten hasia eta pitili dieldu. Da pitili niola hasi eta jarri, bera bakatu zitzaion. Gero, bela zehaman nun. Bela zen jarri nun da, handi harramatu dintziu. Gero bakit, zene Amazon ez dakit, baina ze basarritan, ikasitan entzan gero. Basarri gure. Errelea lehorretan, elizan, guain egongoa, beti izan die, 3 erleo
Eta egun baten, hain izen, oain den dauten da, eta zean, han, gara jaitan, basarritan, zuiketata jute zinen. Ja, basarri gehien eta jute zinen, silorra zoik ezan leheno, silorra zoik etia, zuiketa, zukaldek eta urten behin zuitu, alare beltzak jute ziren. Da, erreek, behintzat, egun baten, junaiz, lortako kalen, geho umea botatzen duik, bero hondikin. Da, umea botata, intxaurren zeon, hola, 3 metroa ho. Txei eta arri bat eta goenen jota da lurea. Da, heldu zien, dice, amosto behio, heldu zien. Da, uruko izen, egin nahi da, ama harritu da, gizendu inai. Azita, nion. Nion akorda bare, nion. Bai. Eta hau zonan, beste familia batek, neska batek, ari erle geltzen mazion, zatu itxezan, gaixotu. Ara? Bai, gaixotu itxezan. Ego nahi ez zitzen, zare pasatzen nahi erle gaixotan helduit. Zer, Kastellalden jute ginenen burro salden da, erle askote ziren. Eta tiroa ondo lehik emazen duen, erle matek, beroa balimazion da, heldu itxezizun. Dago beste bat egote zan erle, beste listor bat, bason da, belazen da egote ziren, lurren egote ziren. Hoi gaizto ziren, hoi nuiz nahi ez zizuen. Ara? Eta zuri baino lehen hau txakurri balimazagien, txakurri helduko ziren, Da, txakurre bazekien, txakurre bitxezien hori bildur bat. Bai. Bueno, ia bukatzen nahi, Legorreta alden izan da baten bat, ude bilatzen, ibilianik urbilatzaien bat izan alda, legorretan. Ez, lehorretan ez da izan. Seguran zan. Bat, eta geho altzagan nio bai. Eta geho altzagako geho ibiltze zan, karrozero ibiltze zan, da kiazietan karrozero zegoen, da seguran hartu zon, ude bilatzea, atatzea, konbertziatea fetxa jarri zion, nausik, Santiagotako, fetxa jarri zion. Oin beste ude eman bertzon. Lehorre uste xamarra atazaio, espali maliatzen, ez patzeko. Aliatzen manago gehiago ematen bau, patzeko, oin beste patzeko. Eta kasualia, ez aliatu, entzitzaion. Beste hori ibiltze zan, hola, zer bat ikutzen zan, giltza bat, giltzak konpazio batea, bi giltza. Ude ze aldeta zijoan da, hemen pasatzen da ude. Hoi ikasietan da, hoi ikusitan honi, lau bat itxetan hola, eiken. Gero, liternero bat zion, ordizin, txulo izena esaten ziren. Uztet, aizasungo txulokoa zela, haitxe. Txulo gintzat, txulo ententzen zan. Hare ude tubua nun pasatzen zan. Ze direziotan zigon, bilatzen zon, kalen, Ara? Bai. Ara? Hoi hola da, egun batean juginen, basaurdeta, Kaserezea. Loin gendun, ibaien ondoan, hotela izenekoa. Eta ibaien kontra, giltza, esan gehitzen. Ara? Giltza, abitezego giltza. Beti martxan zion. Uden eran. Arritxu eta gehitzu nintzen orduan. Ikusitan hau ni. Oso, ondo. Bueno,
Hortxe utziko dugu gaurkoz, Bueno, Eskerrik asko. bai.